Beno, egingo dugu problema hau, problema honetan eskatzen digute triangelua, ezkerretan krokis batean ikusten dut, datu bat altuera bat da, h sub c, eta beste bi angelu, b eta c. Altuera trazatuko dut, beraz, lerro batean kokatuko dut c erpina, goian, dagon puntutik hasiko naiz, hau izango da C puntua, eta badaki bere neurria 4 zentimetrokoa, beraz, konpasarekin hartzen dut C zentrotzat, eta 4 zentimetroko erradio bat trazatuko dut. Hemen dago. Badakit C aldea, aurrean dagona, puntu horretatik pasako dela, eta lerro honekiko elkartzuta izango dela. Nire eskuaira eta kartaboiarekin trazatuko dut elkartzuta. Nire kasuan bakarrik badaukat eskuaira hau, baina zuek eskuaira eta kartaboiarekin. Eta ikusten baldin badet krokisan, osatu dut hemen C eta B puntuarekin triangelu bat, nun erpin bat, angelu bat, angelu zuzena da, baina beste bat 45 gradukoa da B, beraz C angelua ere 45 gradukoa izango da. Horregatik trazatu dut C puntutik 45 graduko angelu bat, eta gero geratzen dena bakarrik da C angelua trazatzea. Badakit CB aldearekin 60 graduko angelu bat osatzen dutela, nik eskuaira eta konpasa, kasu hontan angelu garragailua erabiltzen, trazatzen dut 60 graduko angelua, puntu horretatik pasako da, eta C puntutik ere bai, beraz, elkartzen baldin baditut bi puntu horiek, osatzen ari naiz C erpinan 60 angelua, eta egiten ari naiz ja triangelua. Beraz, orain hemen zehaztuko dut 60 graduko angelua egin dudala, eta jarriko diot izena geratzen den erpinari. Hori da, A erpina, eta ja badugu triangelua egina, beraz, markatuko dut emaitzarako lerroak, pixkat ilunago, gure emaitzarako arkatzarekin, CA, AB eta orain CB. Beno, hau da dona, edozein galdera baldin baduzue, galdetu lasai, eskerrik asko.